Gaur, goizeko 9:00 eta emozioz eta ilusioz beteriko eguna dugu aurretik. Ordu honetan, 35 herritan, 101 hauteskuntzi ireki ditugu. Erabakitzen ari gara, erabakitzen hasi gara, eta aurrerantzean ere erabakitzen jarraituko dugu. Gaur esan dezakegu, 35 herri hauetan erronkarik zailena lortu dugula. Izan ere, herri galdeketa bat antolatzerako orduan, konplexuena da erabakitzeko eskubidearen inguruko tabuak gainditu eta hautetsontziak plazara ateratzea. Herritarren eskura jartzea. Gure estatus politikoaren inguruan normaltasun eta naturaltasunez eztabaidatu eta erabaki nahi dugu. Eta hori egiteko borondate irmoa dugu. Gure geroa dagoelako jokoan. Demokraziari buruz ari garelako eta etorkizun horretan herritarrok ezinbesteko protagonistak izan behar dugulako. Etorkizuna gure esku dago eta gutako bakoitzak modu individualean zein kolektiboan egiten duen ekarpenarekin irudikatu behar dugu etorkizuneko Euskal Herria. Gaur, Oarsoaldean, Tolosaldean, Larrabetzun, Hernanin eta Astigarragan antolatutako herri galdeketek agerian uzten dute elkarlana dela gakoa erabakitzeko eskubidea gauzatu ahal izateko. Ezin baita erabakirik gauzatu ezberdinen arteko akordiorik gabe. Elkarrekin egin behar dugu lan, liskarrak albo batera utziz, solas eginez, batzen gaituenari erreparatuz eta akordioetara helduz. Borondateak ehundu, bidea adostu eta erabaki. Hori da bide bakarra, eta hori da hain zuzen ere gaurko ariketa demokratikoek erakusten dutena. Beste behin, herritarrak etorkizuna gure esku hartu dugu. Inork ezin duelako gugatik erabaki. Gaur ere, herri ekimenak bultzatutako ahalduntze ariketa hauek eredu bilakatu dira. Irmotasun, elkarlan, antolakuntza, zorroztasun eta bizikidetza eredu bat. Eta gaur, berriz ere, erabaki nahi dugula esan nahi dugu. Prest gaude erabakitzeko eta borondate horri bide ematea nahi dugu. Jakin badakigu bidea ez dela erraza izango, baina oztopoak oztopo kultura demokratiko berri bat eraikitzeko urrats sendoak eman nahi ditugu.